Izan ere, geurekin daukagu Usue Egia, Durango sortzaileen leku bekan saritua. Izan da, ustekabean Crack proiektuarekin. Literatura eta ilustrazio atalean izan da saritua, eta oraintxe bertan ezagutuko ditugu, xehetasun guztiak, lehenik eta behin. Kaixo, egunon? Kaixo, egunon. Bueno, literatura eta ilustrazioa da atal hori, baina zabal samarra da atal moduan. Berez, ustekabean Crack ze izango litzateke? Bai, bekako kategoria hortan sartzen ziren literatura, poesia, novelak, grafikoak, komikiak, eta nire proiektue, datza novela grafiko barra komiki, ez dakit ondo zenean azaldu edo ze kategoriatan sartu, ze, nire estiloa edo sortu inda bineta barik, esteko binetarik ordene, bai komikia den arte horretan, asko bultzatu izan da historia, bineta ukitea, edo ez, irakurketa hori banatute egotie estena, edo, laukitxo horietan. Orden, nik ez tekot binetarik. Horrela sortatu dalako, eta horrela sortu izan dutelako nire estiloa. Orden, nik uste dalako mikia, barra noela grafikoe, ze pagina asko ekingo dauz. Bale, horri buruz hitz egingo dugu pizkatxo bat formatua zein izango dan, baina izenburuari buruz baita galdetu nahi notxon. Ustekabean Crack, ez dakite horrelako zer apurtzaia gertatzen dan historia horretan edo... Apurtzaia apurtu zan sistema bat nik uste, pandemian sortutako, hasitako novela bat da, eta, sistema horrek Crack edo inzaben, guztiok egin genuen pizka Crack, eta, titulue, izenburua, nintzen buelta batzuk emoten, ez nekien ondo zelan transmitidu, niretzako izan zen, hori sorpresa bat, batien, bakarrik geratu nintzen etzien, kuarentena hori, edo itxialdi hori, bi astez ziela pentsetan, bakarrik pasatzea erabaki naben, eta azkenien, 2 hilabete izan ziren. Así que, niretzako izan zen pizkat Crack, ze, erabaki behar izan naben, nola aurre egin pandemia horri edo, itzialdi horri bakarrik, eta hortik ideia hor jaio zan. Zanik hasi naben proiektu hau eguneroko ilustratu baten moduen, nire osasun mentala edo mantentzeko edo terapia moduen, orduek beten bidiez, zerrikonaz egunero beratziretan nire eskritorio da ingotaz, ez dakit, zenbat pagina, nire narketekin, eta orden mantenduko nire osasun mentala osasuntzu. Eta, lan izan zen, nahiko ondo, estable egon nintzen, baina azkenien hori produktua izan zen, 150 horri ilustrau. Orden, ustekabean Crack horrek bultzau osten liburu bat eitera. Eta hasikeratik pentsau zendun egunero egiten zenituen ilustrazio horiek era batera edo bestera lotura bat edukitzea euren artean, edo naturalki agertzen junzan gauza bat izan zen, edo? Naturalki agertu zen zozer izan zen. Nietzeko hori izan eguneroko bat idaztie, ilustratzie, eta baztakin nire gurasuei bidaltzea WhatsAppez, edo azkenean nire zirkulora, ez? Eta eureko izaten zehoztien, hemen, ez da pandemia bat bakarrik bizi dugule, eta bakarrik ez kontatzen zer dan pandemia, baizik eta ez da nire introspekzio aldetik edo asko hausnartzen naben, eta perien hori plasma egiten naben, orden zabaldu nintzen pilo bat. Orduen, esteko estruktura bat, ni egunero jesartzen nintzen, da azte nintzen margotzen, hausnartzen, eta nekien nondik nora joko saben eguneroko horren historio segitura. Eta ez dakit oinartzen bozu, eta esaten duzu, egun batetik bestera, zenbat aldatu dan, atzo zeuen posit, gaur dau undi dute. Baina, azkenien hori eslatzen da, egun batetik bestera zelako aldaketak dauzen. Hori, estado animiko horretan, edo, humorien, eta hori. Eta orain landu behar dozun esango genuke, liburuan edo produktuan esatiarren, zeo zer aldatu dozu, esan dute, badeko zu asmoak gauzak agian pizkatxo bat gehiago lotzeko, edo aldatzeko, edo... Hor da nire zalantza,
nire eguneroko horretan enekien nondik nora jokoa bene egune bakotzeko istorioak, eta oin, ez dekote beharrik egoteko etzien itxialdi baten moduen orden nire libertadeak edo zabaldu indie, ez guztiz, noski, eta orduen plantea oin biot nire lan prozesue oin, ez dakit segitura, nik uste dut nire pertsonari edo nire intuizioari fidela izaten manaz, ez dut filtrorik ipiniko eta zerriko naz barriro eskritorio,en eta sortzen hoiena, botakot filtrogarik eta gero hori material dana hartu eta bastakit igual aztertu eta gauza batzuk deskartau edo, baina nire lan prozesu hori pizkat filtrogari doie, igual da, etikamente, moralmente, lan prozesu bat filtro bariko kiti, ez da, igual, baina ez dakit, da nire lan egiteko modu, orden, ez dakit nora joko dauen, ez dakit. Vale, gutxi gora bera urte bete, egongo zara lanian, honetan. Bai. Urte bete horretan, zein izango da amaieran geu jasoko dugun, ez dakite, produktua, fisikoa izango da, ez liburu bat izango da, album bat, ze... Liburu bat izango da, 300 orrialde inguru ekingo dauz, eta dana marrazkiz eta testuz eraikitako historiak izango die. Estrukturaldetik, igual lehenengo parte hori kuarentena edo itzialdi hori zenzana, eguneroko struktura bokingo dau, lehenengo eguna, martxoak, 14, astelena, edo ez dakiz orzan. Eta bigarren partea dela deskonfinamentu edo normalidade barri hau, netan, deko da zen hausnarketak eta, bastakit, momentu ze struktura okingo dauen, ez da eguneroko bat moduen izango, baina, bilatuko bidea edo biak ustartzeko bi parte horiek ondo ligatzeko edo. Komentatu dugu zelan saritua izan da beka honetan, hasikeratik argi ikusi zendun aurkeztu nahi zinela, eta ez dakite presio gehiago sartzen aldotzu orain, esatia, orain amaitu egin biot. Presio zero. Ez, de hecho, oso posik jasonaben berria, salako, hori bigarren parte hori aukera, egiteko aukera emon sostien, eta da, etapa bat izteko modu, ez, dekuaz, etzien, 150 pagina marrastute, eta, karo, diru hau barik, zingintzen neuke bigarren parte hori amaitu, orduen, ni aukera moten dozte, zirkulo hori izteko, da, izen dan hau, etapa edo, etapa hau, honi forma bat emoteko liburu bat izateko da. Ni etzako da pasada bat. Orduen espresio ez. De hecho, gogo asko dekuaz jarraitzeko eta benetan fisiko ikusteko. Galdera zail bat. Zelan definituko zenuke zeure estiloa, bai bisualki eta gero, tira, idatzi ere egiten dozu. Bai, zelan definituko nuke. Naz ni. Historia denek dekie sormena. Nik sormena asko baloratzen dut, nire oinarri pizkada sormena guztain eta imaginazioaren lantzea, eta gauza minimo bati edo historio oso tonto bati, saiatzen bari bilatzen zentzu bat komikoa, satiriko edo, komikoa. Orduen, nire estiloan nik uste dut izango zala, linea fina, zuri baltzien, gero liburek ez dakite, gero, kolore eman aldotze, baina dinot nire estilo, da, zuk idazten dozu moduen ez dakit eskuz edo, nik marrazten dut eskuz, orduen, nire pentsamentuek eta nire hausnarketak doiez marrazken bitartez, orduen. Izan alda, kaotikoa batzutan, izan alda, detaistagoa beste batzutan, baina, galdera zaila da, Bai, ez dakit ondo zelan deskribituko. Hala guztiz be, fizikoki marrazten dozu, paperian marrazten dozu. Bai, gero digitalera pasatzen dut, baina beti da eskuz, beti da arkatzez, eta asko borrau barik. Ez pentsetan, linea hau txartu indot, eta borrau inbiot, ez. Edo ganetik, edo bilatzen dut bidea, linea hori, ez...
bueno, funtzio bat eukiteko bai marrazkian. Ez da imperfekzio horrik borratzen. Gaur egun zeure lan prozesua, lan prozesua baino, zeure rutina edo zein izango litzateke? Nire rutina? Altzau, te bat ipiniz, enaz oso te salie, eta jesarten az ordenagailoaren, ordenagailu ez dekote, baina, bai, deko, baina, ez dote nire lan prozesuaren lehenengo partean erabiltzen, orden sartzen az, hartzen daz folio 4x4, eta arkatza. Da, jazta horri pindenaz, 4-5 orduz edo lo que sea, ez dakit zenbat pagina marrasteko, depende bebai zenbat inspirazio dekotan egun horretan da. Ez dakit normalien egoten az 2 orduz edo marrasten, lehen galdetu ez tezu bebai nire hori egitura edo prozesu bat, ezkesteko, enaz esartzen da pinten dut eskema bat edo pentsatzen dut lehendik, ez, nire hausnartzeko eta pentsatzeko momentu hori da pintena zenien, arkatzakin eta horriaren aurrien. Orduen, ez dakit, lo que sale. Galdetzen dutzen baita bezaren normalian, komiki gintzan, edo, ilustrazioa testua gazdoianian, asko separau egiten direz normalian, gidoia, edo letra zer dan, eta irudia zer dan, eta normalian, edo alde batetik, edo bestetik hasten da prozesua, baina zeu hitz egiten diguzunaren arabera, badirudi dana batera doiala. Holanda. Eta ez da oso normala. Ez da normala. Oin ipinten boztezu, hain gidoi bat eta gero beste aldetik ilustrazioa, inalko neuke, baina ez zan izango novela honen grina edo, izango zan beste lan bat desberdine, baina honek dekona da, pentsamentuak eta sentimentuak eta hausnarketak sormenaren bitartez, hori plazaratzen dotezela horrian, naturalmente ez dakit zelan azaldu urteten jatu lan. Aipatzen zenuen baita be aurkezpenian halako ez dakit, lagun imaginarioak edo egiteko beharrak itxialdian, ez dakit zein neurritan pertsonai, izango genuke, benetako pertsonak ikusiko ditugun paperian, papereko bertsioan eta zenbatekuak izango direzen zeure sormenetik sortutakoak. Asko errealak die, justo lehenengo parte horretan itzialdian entzuten aben musikatik edo irakurtzen abesan liburetatik ataratzen abesan pertsona horrek. Orduen, Virginia Woolfekin egon nintzen Inglaterran, como así decirlo, eta Txabela Gargasekin, musikalki eta literatura aldetik asko influidu doztien emakume eta, gero gizunak musika munduen El Young, betiko pertsona horiekin esperientzia imaginarioak eukindu daz historio hauetan. Gero bigarren partenetan, libreagoa gauzenez, eta nik uste ez dutela hainbeste pertsona hoien beharrek izango eta errealagoa edo izango da. Ez dakit, igual bihar ideia aldatzen dut eta barriro Virginia Woolfen etzeran oie a su habitación propia, ez dakit. Orduen, ez dakit, no gasto pauko sarien, ondino. Hori be, askotan sortzaileek dozuten, ez dakit, kualitate bat ere badat diot. Normalian, jendiak ez dakienian zer egingo daben urrengo egunian, zer egingo daben datorren hastian, pizkatxo bat beldur apurtxo bat sartzen zaigu, baina zeuek badirudi egunero bizi sarietela, momentu horretan, ikusiko dugu zer gertatzen da. Zelan eramaten da hori, esatiarena, egia esan gaur ez dakit zen olako lana egingo dudan. Ez que ez dakit. Badakit, 300 edo horri alde bukingo dauzela, eta hori bineta barik izango dela, eta hori bai. Eta inde dauena badakit zer dan. Ez dauena inde, ondino ez dakit oso ziur. Baina, ondo, motibauten hau, oso... Bekarekin posik, ez da? Bai, oso posik. Azken nien hori aukera mondozte... ilustratzailea edo sortzailea den bide honetan, gehiago sinisten edo, bidea ja, komodidade gehiago gazeiteko, eiten. Ze bestela, nahiko bide gogorra da. Zeure bide profesionala zein bidetik bideratu nahiko zenuke?
Irakaskuntza mundu asko gustatzen jate sormena eta ume txikietan eta bai nagusietan sormena berpiztu edo lantze hori asko gustatzen jate, pertsonekin lan egitea, eta gero nire mundu kreatibo edo intimo horretan lan egitea liburuen bitartez hori zengo zen. Hori da nire bizi, eta lo de lanbide, Bueno, pausos. Bai, horretan nabil. Goiaz, momentuz, ustekabean crack esku artian, ikusiko dugu zen orako formatua dekon azkenian, Usu Egia, eskerrik asko. Zeuei. Ondo segita, horrengo arte gu. Egon nahi izan, eskerrik asko.